Kaixo, zer pentsatzen duzue? Amonek ez dutela gustuko teknologia eta ordenagailuak, ez? Ba hori gezurra dela frogatzeko nire amamarekin egon gara gaur. Zer iruditzen zaizue? Kaixo, Amona, zer moduz atzoko ordenagailu klaseetan? Ba, ondo ba, nintzen klasea eta esan ziaten que una cosa eran arratoia eta bestea teklaua. Erakutsi ziten, baina beste guztian no entendi ni papa. Bueno, Amona, nahi duzu eta zer moduz erakutsi zuten eta zer moduz klasea? Ba, mutila ona zuen, baina beste guztia, na. Bueno, mama, nahi duzu nik erakustea ondo ordenagailua zela den? Bai, nire beni horreko argazkiak ikusteko nahiko non ba. Eta gero patata tortilla iten erakutsiko dizut trukera. Zure patata tortilla goxo hori? Bai, noski, lo mejor. Bai, lehenik zen nahi duzut batu? Ba, nire beni horreko argazkiak, mesedez. Bueno, ba, Googlea zertu eta han iartuko dugu. Jazta, begira zenbat beni horreko argazki. Que modena estoy! Hau ederki dago. Eskerrik asko denagatik. Orain nire patata tortilla nola egiten erakutsiko dizut. Goazen oso kaldera. Eta zein ingredientzia jarriko ditugu? Ba, nire patata tortilla txikia egiteko, ez denez azaltzeko ordua ez denez, jango dugu ba. Arrautza bat, irina, olioan, sartaina eta gaz pixka bat. Hau goxoa, eta zela preparatuko dugu? Bai usain goxoa! Ze goxoa egon! Ez da ezer kareño, hurrengoan etorri eta hobea prestatuko dizut. Bueno, orain iritzia aldatu zaizu ez? Nola ikusten Amonei ere ordenagailua gustatzen zaiola? Bueno, ba orain zuek Aitona eta Amoneri erakutsi eta ikusiko duzu ze ondo pasatzen duzuen. Zuen ordua da! May your hands always be busy. May your feet always be swift. May you have a strong foundation when the winds of change shift. May your heart always be joyful. May your song always be sung.